eta zuzentzaileak Maitemina Gorriz azpimarra lezake. Gaur, zu bezalako laino bat pasatu da nire balkoitik, ikusten den zerusatitik. Etzen laino beltzarana, etzuen matraietan itzal gorririk, eta begietan etzuen nire azalaren usainik. Irribarren marroi oparurik, nire berdeen gardena dardar jarriko zuenik. Baina emeki egin dit lastan. Eta putz, garondoan. Eta esker bekaineko zilar eta guztia abandonatu gabe joan da. Logura urpegiarekin, haizea lagun. Eta pentsatu dut, ez, ziur dakit. Laino zuriak ere elukela bere buruaz beste egingo, adio gutunik idatzi aurretik. Eluke egingo. Nire balkoiko zeru zatitik iesi joan eta gero, sukalderaino hurbildu bainaiz, bere atzetik, beste zeru zati baten bila. Eta goizeko dutxak utzitako saboi usainaren azpian, zure usaina bilatu baitut. Eta izua ematen diazu. Eta gorroto zaitut. Eta zuzentzaileak Maitemina Gorriz azpimarra lezake. Uxue Alberdi.